zurezko arrainak egingo ditu. Behar dugu materiala, papera, titulagailua, horri karratu bat behar dugu arraina egiteko. Ireki bat egingo dugu. Daukagunen iruki askatuko dugu eta buelta emango dio papera pixka eta ero berriro irukia gauratuko dugu. Hori guztia hartuta laukizuzena egingo dugu. Askatu, buelta eman eta berriro laukizuzena egin. Laukizuzena askatu eta atera orain alde hau marra erdiraino eramango du. Eta sobre bat bezala geldituko da. Eta orain beko alde askatuko du. Orain ezkerreko aldeak doblatuko du. Hemen dauken doblatuta eta hemen dauken punta bat eta hartu behar dugu eskukin horrela eta etxeko tegiatu bat bezala eraman behar dugu gora. Orain erdiaino eman eta tegiatu bat. Ateratzen dugu bidea eta guekin eta ero eman dugu. Orain aurre batzuk dugu eta Hemengo bideatza honekin hartuko erditikan eta erosatzen gero hartu dugu eta doblatzen dugu hola. beste aldera eraman. Hemen jartzen dugu behatza, hartzen dugu behatzekin, iritsitako